Orkatza Muizaztegi, Telkom taldeko zuzendaria, talde mitiko bat, beste urte betez denbora bukatzear. Nola balatzen zue aurtengo denboraldi oso zaila koronavirusengatik? Zelan junta? Bueno, denbora da oso raro hau gertatu dana, eta, bueno, nola bukatzen dugun, eta aurren urtean, zein dezakegun, zen asuntu oso gaizki dago, eta, bueno, nola hasten dugu. Egoera oso zaila izaten ari da guztiontzat, zuek talde klasikoa zeate egutegi osoan, egutegi zabala izaten zuen normalean, nola jun zaizue konfinamendu takeoko momentu hauek? Bueno, ja korredoriak eta danak ez dauz zentrautak, dauz asko entrenatzen, lasterketa oso gutxi, eta bueno, goguakin ja bukatzeko denboraria ja, eta hurren urtean, nola hasi esakegu, eta bueno, Zaila izaten ari da urriraino lehiatzen egotea, txipa aldatu behar da, guruak ere konberiak ekartzen ditu, ez? Bai, txipa aldatu behar da, orain hori daukagu hau, eta bueno, beste gauza desberdinak egin behar dugu, eta hori pentsatzu behar dugu, Bale, eskerrik asko eta zorionak egindako lanagatik. Eskerrik asko.